Bazkari familiar guzitan txistea kontatzen dituen horietakoa zehazu? Ez, baina, bueno, badakizu batzutan esaten dotena behianeiko txistetan ez mobalixo dugu. Ni nahi dut jolas hori egin, txistea kontatzeko jolasa. Deno jarri hilaran, eserita eta bakoitzak txistea kontatu behar du, bizkor. Nipe bai. Bai! Barkatu. Hori telebistan, Euskal Telebistan egin, da? Euskal Telebistan non egiten zen? Mas humor. Mas humor, eta mas humor nork egiten zuen itxasatutxa? Guazen txistea kontatzera! ¿Dónde me siento? Pero itxaso, honitza, zua bera itxaso. Venga. Ze ondo, amen. Bai. Peli almuero eta jendeo. Alta dilla festa. Ernesto Álava eta jendeo. Ni hasita. Hori realizadoreak esaten eban normalean. Vale, nire kamera izango da, hau edo. Honela dio. Barkatu, alferkeriarentzat pilularik badaukazu? Bai. Jarriko didazu ahoan, ez edo. Zuzara itxaso. Bueno, badago bikote bat eta batak besteari badinotzo. Eta zer opatuko dauztazu? Ni urte betetzerako eta zen ikusten duzu urko kotxe hori? Bai, kolore bereko jersea. Ei, liburu zoragarri bat irakurten hau, zintzoa izetiri buruz. Bai, eta nun erosi dozu ba, liburutek izan lapurtu. Ama! Jonasa, non nago ama? Ez eta asmatuta. Seme, orain gaizki harrapatzen nauzu. Deitu pixka bat berandu xeagota. Ez ama, eske dei bakarra egin dezaket! Zore, bakarri biaten txistea! Zubine, zu. Esplikeu. Tok, zein da? Iragarlea. Etxontxon gaizki hasi nahi. Hau ere gertatzen. Sarritan. Ez moztu, segi. Badijo bat, iragarle baten gana, tatea gotzeu. Tok, nor da? Earki hasi gaitu. Beste hobea zan. Jon, segi, beste bat. Elkarrizketa batean, zure euskara maila oso altua. Nola esaterako buenos días, egunon. Eta buenas noches, egunoz. Itxalo denok nire nobioa! Ez denoi, txalo denoi. Itxaso, venga, beste vuelta. Lagun bi badauz eta batak beste esaten dautzo. Bueno, ez dozu inoiz amore mon behar, zure ametsa jarraitu, eutzi gogor, eta esaten dautzo. Baina zure ametsa, edo nire ametsa zeu zara, eta orduan ja bildurtetan da, lasai, ametsak be mundua zabala da, asko gongo dira, eta amore motea be noz denean ondo da. Amore, kambiatu ametxez. Honitza. Zuzara nire nagusia ez da hemen gure kasan. Julen, nagusi. Ni naiz nagusia, bai. Lainoen modukoa zara. Bai, ni ez zeba. Zu desagertzen zarenin egun zoragarri gelditzen dalako. Venga, Julen. Itxaron. Ez gara, horren segidan ez. Lertuko gara beste. Ia ba, Antxon. Arna sartzen da. On Julen defenditzen. Txotxo, ez, arizen, ni. Jau, hartzorrek, pelutxezko hartzorrek, zenbau balio du? Horrek, 50 euro. Bale. Eiba, hori. Baina 50 hau falsua da, bai? Hartza ere, bai? Parre banok! Nire koñatua data! Bai, orain zuzatoz. Bai. Tia. Pentsatu duzu nola den txistea? Bai, Vale. Tia. Itxaso atutxaren urteak direla, tia. Zazu esan, eta zeoparitu behar diozu. Gel pote bat, tia. Zeba, ez alda ba, gelzalea! Ona! Bueno, vale, mesedez, vale. Ya está, bukatu dezakegu? Bai, amaitu da, perfecto. Honintzen behita, eskerrik asko! Ni honina,